Eguardion guztioi. Bueno, gaurko egunez, jaia eta aldarrikapena uztartu nahi izan ditugu. Baina, jai giroan gauden arren, azpimarratu nahiko genuke. Bizi dugun egoera, garai ez egonkorretan bizitzen ari garela. Eta hau ez da katastrofe natural bat. Beste batzuk, saldu nahi diguten moduan. Honek, egoera honek, erantzun behar ditu. Zen abizenak dituzena. Herri honetan, bizitza eta haren zaintza erdigunean jarriko dituen errotikako eraldaketa horretarako bidergo berri bat behar da. Eta guk argi dugu, bidergotza berri hori Euskal Herrian eta zer esanik ez berehalakoan Gipuzkoan ezker independentismoak hartu behar duela. Sakoneko eraldaketa horri erantzuteko edo horri bultzada emateko etorri da independentziarako indarra. Independentziarako indarra guzti alda dezaken indarra da, hain zuzen. Indar feminista, indar euskalduna, ekologista, sozialista, bakegilea, kolore askotako indarra, hain zuzen. Eta gu ez gera etxipenean eroriko. Ezer ez baitago idatzita. Zer ez dago idatzita, eta horregatik guri idaztea, borrokatzea bukatzen zaigu. Euskal Herrian alternatiba badago. Badago alternatiba eta senti dezagun posible dela. Borrokatzeak merezi du. Askatasunera! Oh yes! One thing you should know!